Komentatu dut, eske lehena da ziurtatzea horra agertu direla eta nola agertu diren, ze estatigrafia duten eta bueno, eta gauza asko batekin batera, baina arkeologo batek bere buruari egin behar dio lehendabiziko galdera da hori, bere testu inguru estatigrafikoa. Eta horren arabera bide batzuk sortuko dira. Eta nik ez dakit faltsuak diren ala ez, baina egia esango dizut, badago irudien artean txerritxo bat eta jo, ni Pompeian induztu dut eta ezagutzen dut erromatarrareko pintura asko gustatzen zait eta bueno, asko irudi asko begiratu ditut eta inoiz ez dut topatu horrelako irudiren bat, baina ez berria delako, ez, eske niretzat horrelako irudi bat egiteko buruan izan behar duzu zure subkonstientean edo konstiente horretan horrelako erara egiteko zera ahalmena, eta hori ez da sortzen beste erreferentzirik gabe, eta erreferentziak badiru direla hori Walt Disneykoak edo eske txerri hori adibidez niri erabat deskolokatzen da. Nik ez dut ikusten hori erromatar garaiko ikonografia baten testu inguruan, ez zen. Eta horrelako irudiak gehiago badaude ere, bai?